bueno, horrokak izuneiz, solauzeko zinegotzisa, eta gure kasua oso antzekotasun ondu isadaka bai batekin eta bai besteak, bai joanatiko kasuakin kasu batzutan, elementu batzutan, eta bai andoaineko kasuak. Bueno, bere zentrala da, oin dauan moduan, lauro eta beratzisan osatu zan sozidadia ebekin, sologoen sozidadia, udaletxea sakan parte bat hor, parte hori aldatzen joan da denboriakin, berez, denbora baten ostian, dana udaletxean esku gelditzu behar zan, baina ez da, ez da horrela gertatu. Azkenekuan, bueno, genduan ebek sakan euneko laurogeita hamaseia, eta solauzek udaletxeak sakan, daka gutxiko gara euneko seia. Euneko laurogeita hamalaua ebek eta guk daukau euneko genduan bueno, dakau hundi okau, hundi ez espliko gutxo nola izan den prozesua, euneko seixa, ez? Horan zan pizka banaketa. Eta esan azkeneko problemia, udaletxearen azkeneko problemia. Hor zegoen zentral bat martxan, dirutxo bat emoten zeban urtian, eta bueno, ebek eramaten zeban dana, gaina, por cierto, enpresa, mantenimentuko enpresa, oinatikua eta plentsikua batetxe, elektnor, uste dela, eta beak eramaten zituen mantenimendua, nahiko automatizatua zeuan, txikisa, deribazinokoa bebai, andoainen kauso moduan deribazinoko zentral bat, oso saltu txikisakin, 9,2 metro, exactamente, eta bueno, 400 pikoko deribazinoko kanal bat. Bueno, eta hori, eta dauzka, egiturazko arazo batzuk bebai, andoainen moduan, ba, kanalak problemak ematen ditu, turbina gain gain kalkulauta dago, ero ez da, bueno, txikixago batekin igual hobeto beste rendimentu bat obia ikuko zeban, eta holakotxe badare hor gauza batzuk, ez? Bueno, lagro eta bederatzi xean sortu zen sozidadia, eta gu, bueno, sartu dina udaletxean, horre funtzionatzen dago, diru ekarpen txiki batzuk ekartzen zituen, baina bere aktibuak eta bere aktibu importantea zeuskan, ja urtien poderioz eta bar, eta guzti horrek egin dugu ja behile egin txaldi, ez bildu formatuan, beste koalizio baten formatuan, ba, erabaki genuen, bueno, hor etekin batzuk ateatzen dira, eta zaitxikan ez dugu montatzen, ba, zentral fotovoltaiko bat, diversifikatzea aldera, energia berezte garrisakein sinistuta, eta hori lehen iratxek eakuak izan dabe moruan, ba, hor, voluntade politiko eukitxe eta ikusitxa energiak ze estrategiko tasuna dakan, eta eukiko, eukiko beharko luken, eta eukiko daben etorkizunera, horrei begirabe, ikusten dena oso garrantzitsua hori ba, bueno, horre dagoela eta, bueno, importantzia hori emotia, eta, bueno, beste diversifikatzeko pizkate energia berriztagarri iturrizia, ba, hori, jarri genduan zentral fotovoltaiko bat, nahiko politxa, 20 kilovatiokoa, lehen eskuntzako ikastetxearen taiatua. Eta horre bai emoten ditxula etekinak, ez oso eskandalosua bez, ja, bueno, 6.000-8.000 euro urtian bai ematen ditxula, mantenimendua bebai ebekera ematen zeban, kasu honetan moruan, generak komerzializau, elektnorrek mantenimendua, eta, bueno, hori basoian. Claro, zein da gure sorpresia, ba, sartzen gainean 2008an, bueno, Urkullu sartzen gainean 2012an, ja, 2012ko, erregiminaren periodiko batean, agertzen da, ba, bueno, desinversio plan bat dagoela, eta solo goen tartean dagoela, ez da, bueno, ze balixo dago, ba, desinvertitzeko, hain garantzitzu esango da Eusko Jaurlaritzarako, ba, hau desinvertitzea, claro. Hori ikusitxea, PNV-ek, bueno, 2008an, nahiz eta lehengo indarra izan, galdu genduan zen, bueno, gobernua galdu genduan, PNV eta zoe egin zebelako akordio bat, ez? Egin bat okitea moruan. Eta, klaro, eurentzako, guretzako aukera basana, eurentzako marroi basan. Marroi basan. Eta orduan, ba, hori hasi zian bueltaka, eta bateon bateri ez behitu, eman bateon bateri, hor badare debai baixan pasatzen da guretik, ama. Badare egin bat zentral pribatu, guria da bakarra uste publikoa dana, gaurko egunean. Eta, bueno, rentabilidad handixa bestaka, baina, bueno, baseua zela horre batzuk interese pizkakin, ba, igual erosteko, aukeri ikusten zebela, eza gauzatu eze bez, eta, bueno, eta aurkitzen gara, gaurko egunean, ba, udaletxea gueltatzen dela, ebe gelitzen dela aktibo guztiakin, gelitzen da zentral fotovoltaikoakin, gure motorzkoa dirutxo bat horren ordez, eta, derrepente, mostro hori gure esku. Bale, fenomeno esaten dugu. Ikusten dugu horren garrantzia, horren importantzia estrategikoa, esaten dugu, bau. Zaitxegan ez dutxe hobiltzen hori ganoraz, azten gara gure kabuz, gobernua galdu horretik, Goienarrekin kontaktu batzuk eitzen, bueno, hor ikusten dugu, ba, auditoria bat egiteko beharra,
auditoria horren ostean, ikusten genduan beharra, ba, bideragarritasun plan bat egiteko, markatzeko zein inbertsio beharko liraken, ba, horrei beste tiro bat emoteko, beste errentagarritasun bat, beste posibilitate batzuk, eta puntu horretan gara. Klar, nola ditzen da hori oposiziotik? Ba, bueno, gugin gendien eskaintza zintzo bat, aurrekontuak negoziatzeakoan, eta esan genien, bueno, gu presgare, proiektu hau lideratzeko, ja badakau horre, bueno, ezagutza minimo bat behintzat honekin honei heltzeko goienerrekin eta bar, eta zuk ez dauduzu moduan ana, ba, bueno, ba, ez da ikusten tema guzti hori, eta klar, porque horrez ez suposatzen da azken finia. Suposatzen dau, herri proiektu bat. Suposatzen dau, ba, Mikelek izan da behar moduan, alde batetik behar genduan, ja ebe urten da hortikan behar genduan sozioteknologiko bat, goienerre dakan, ba, bueno, ezagutza eta bere baliabide tekniko, ekonomikoak, ba, guretako apoio bat izateko, eta beste aldetik behar genduan, ba, bazkidetza potente bat sortzi herrixan, eta hor lanketa potente bat etxe herrixan. Ez da oso herria hondixa, lau mila biztanlega, bueno, ba, hori genduan buruan. Ez? Eta hori oposizioan gare, baina jarraitzen du. Esan zuzkoen gure eskaintza zintzo horreri, esan zuzkoen hasiera batean baietz, gero ezetz, hau da, el perro del hortelano, ez? Eta, bueno, nola eltzen dutxe honei? Bueno, lortu dugu, bintzat horre kontuetan bi partida eslatzia, bata auditoria egiteko, partida bat, ez da, zuek jarri dian kontaktuan ero arrazko, baina bi partida sartu ditxue, bat auditoria, ez da, gehiago nundikan atea ditxuen numeruak, bata auditoria bat egiteko, jakiteko zehazki, bueno, nola dagoazen osagi desberdinak, zentaren osagi desberdinak, turbinia, bestia, ubidia, eta hor, lurjauzisak egoten dieta, plantxi, ba, alkezu edata suitzaren pare, gara, ba, bakarrik aldapietan, ez? Eta hor duan, bueno, hor beti ari boto ez usara arazuak, lubiziak eta bestiak eta ba. Bueno, total, hortxe garela, eta bueno, ez da izan bezka solidaria, azkenean etortzia oinati, andoain eta hortxe gabiz, zehose egin nahian daren artean, porque bateon bate lehen komentatu eskala kontua dala, eta tema guzti hau, ez? Eta bai, zer itxikan ez? Herri txikisa, bueno, generatzeko, sortzeko energia, gero komensalizatzeko arazoak, ez dakiz zer, bale, hori hor dago. Baina, hor dago be, posibilitate hori, ba, herri desberdinak, bazkide kopuruak ahonditzea aldera, hor bada aukera bat. Aukera bat, eta bateo batek, Gasteizko zinegotzik isiak esan daren moruan, ba, bueno, ba, nervioso jartzeko, eta ez nervioso jartzeko, gure onurarako, eta gero jarriko dira nervioso, eta seguramente, eta jartzea dake, arrazoiak engaina jarriko dira, zeitzen, gu aurrera baldin bagoiaz proiektu hauekin, ba, nik uste otor asko dako gure irabazteko, eta, bueno, pizkat, hortikan zoian interbenzio, ez du nahi luzatzea, porque uste horren eskala 8 minutu ero amar, ez dakit nola noian, baina, bueno, asuntoa da, hor garela, sinisten dugula proiektu honetan, klaro, hain garrantzisa emon gentsaun energiara asuntuari, sartu ginean, jarri genduan, errixan, erabiliken nitsuan, alumbrau publikoa, argiteri publikoa, erabiliken duan, esartzeko smart sistema bat, smart, adimentsua, ez? Esarea adimentsua, orduan, ez bakarrik LEDak aldatzea, lortu genduan 80.000 euro urtian, urreintzetikan, argiteri normaletikan, pasau gara, 25.000 euro urreintzera urtian. Eta ez bakarrik LEDak aldatzen. Porque horre dago, normatiba bat, Europara moldatzeko, dago normatiba kuadroak aldatu bia dia, ez dakize hor da, kristona, gero sarea faiatzen dago, ura sartzen dalako, eta hain sensiblia da sistema, faiatzen dago, eta abar, baina, bueno, lortu genduan kriston, jeitxiera eta esaten ginoan, bueno, aurrezki horiekin eta badakau igual baliabideak eta, bueno, ez, oza, ikusten dut ezen horrelen elementu desberdinak herri txiki batetikan hilik esenak. Ez, sartzeke, enpresa hori etortzen dianak, bueno, aldatzen dut zu argiteri publiko guztia, sartzen dut zu LEDak, zuk horreintzen dut ez da gizien bat, ezke, hori ikenduan gu. Ezen dut, bueno, eskatuko gu kreditua, horrein duku 10 urtetan, eta aurrezten dugunakin, eta eukiko du gure sistema propizioa. Eta aprobetsatu genduan, aldundiko dirulaguntza batzuk eta bar adimentsioa sartzeko, faroletan edo ze gauza konektatzeko, ero bizikleta elektriko bat, ero kartelak, eragarki luminosoak, altabosak, altabosak horre funtzionatzen dara, egin etorri diabestek eta dena galitzu dabe.
adimentsua da sistemia, baina ez bueno, ba, orduan gare punto horretan eta ez da, orduan guk ez dako langilerik, ez dako langilerik, baina bueno, lehun no da eskan oinatik eta bizobran ero, no, bueno, ez dakit, igual, konponketa batera iritsi genke, Mikel, ero, bueno. Ba, hori da gure kasua, oso erritxik xagara esatu dutxuet, eta gauza, eta jende ilusionatzen da gauza horrekin. Bia horretarako sartu inbiadia orduak, eta gogu euk da, eta hori sinestu inbiada. Eretxe esan eguruen, voluntari politiko euk da, eta ikusi bia da, honedakan eukiko da ben garrantzisea etorkizunerako. Eta hori xa dena. Pentsatu, bakarrik ikut nahi nuke, arroka izan dauna, aukera hori bezala ikusi behar dugula, ondare bezala, Mikelek izan dauna, eta bebai balio gehiago eman nahi dut segura olako proiektu egi ez, eta olako instalakuntza egi. Eta adibidez, ba, erritarren proiektu bihurtzen badu, eta erritar parte dantzen badute, ba, balio estra hori emate dut segu, eta erritarre bebai bizita balda olako instalakuntza bat, ze ez da, inoikoa, olako instalakuntza bat publikoa izatea, eta aukera izatea, arakutea ikusteko, eta nola funtzionatzen dauen, eta ba, nola sortzen den energia, ez? Hor bebai, batu aldozu, unibertsitateak, eskola, kolako, oza, olako balio erantzia eman behar dut zegoen, bebai, eta aukera hori ikusi, ba, goien arren aldetik hori bebai, ba, balio hori erantzi nahi dugu, eta hori ikusten dugu, ba, hori aukera dela, eta herri proiektu bat bihurtu aldugula, herria bebai inbertzio horretan laguntzeko, ez? Ezkenean, ba, hori mantenimendu hori nahiko ba, potola da, gastuak ba, izaten dira egiturria baino altuagoak eta bueno, ba, herria sartzen badugu bai, ba, ikusten dugu bueno, aukera polita dela, eta bueno, eman buelta banan diogula ez, eta buru jabetza hori gure esku eta gure esku. Eta gainean proiektuaren biderkatzen ditxula gauza, eta dibes arraiakua ez, bere ur jauzi zen etekinekin, ba, derrepente jartzen ditxula, ba, biomasako distrikitin, ez da gizero, oza, biderkatzen dira. Eta hori herri batean egin etxin bada, ba, imagino zeitxe, ba, garen herrixetan goberatzeko posiziotik dei bagara hortik antiratzeko, ba, nizut horre duzete esanteak hilik duzela horro korrian, ez? Eta hori. Eta referente moduan besteak atzetik. Oso hona hori, porque lehen batu batek komentatu ez, goien errak ze plus jartzen dutxan, ba, hori, formazioa, beste ikuspuntu bat, eta ba, ez, bospuntu hori gero batu batek komentatu. Ez nipen, ez nipen, ez nipen, ez Nik uste baitaren, aipatzen nahi dut, adibide guztietan, eta bat, demora oso egala, balantze ekonomiko bat ditzen, ez? Oda, rentabilida, gastuek, diruzarrera, ertera, eta ez gala inoiz itzeiten, ez? CO2 emisioa zeman murrizte ditugun, eta hori da bat denetan, balio eman berri jona ez, eta balio politikoa. Hori eurotan ez da kontatzen, baina gu ite nahi gehan guztite edo bultzatzen nahi gehan politikin oinarri hori gala ez. Eta nola ite den, ba, zentral hidroelektriko txiki bate, edo oinatin sortzean guzti horrek, zemat tona CO2 murrizte ditun, hori konparatzi zemat kotxe kentzi ditun gure herritiken, edo da nala gu ez. Ten uste, EH Bildu benetan pixu politikue horri eman dola, ez? Ze aurrezte den gure pixuri horietan, eta hori dala benetan balioan jarri dut dugu, ez? Efizientzi energetikoa egitzeite duen, eta beti aurrekontutan, aurrezte duena, inbertiuko dugu gai sozialetan, da hori nik uste, ez, herrikekin konektatzeko oso ondo daula, eta balia berdeula, baina balio politiko hori emateko kapazitate hori sortu erdeula maila batean, ez? Oda, ze ez teun isurtzen eta horrez egun ura ekartzi. Uste hor, salto politiko bat emateko behar.